Bueno, Dei, nik nahiko nuke pixkat, galderekin hasi aurretikan aurkeztea zure burua, ez? Zeintzea, zeitentzo? Ni Odei Jainaga naiz, atleta ibartarra, 23 urte ditut eta jabalina jaurtitzen ibiltzen naiz. Ondo. Aurkezpen prestatu baina. Bai. Errepikatua, ez? Labur bilduta, geixa lusatu, baina. Ez, ondo. Bai, nebu segin nahi balen badezu. Bueno, bai, ez galdetuko nizunea, nola astentzean jabalinakin, ez? Osa, ez da zehose ohikoa, ez da zakit. Nola astentza bantan? Galdera, bueno, atzo eta gaur uste birritan erantzun dutela, zamen resident. Jende berri hau eta galdetu dezte. Eta esan detzet, bueno, ni atletismoan azten naiz 8 bederatzi urtekin. Eta bertan probatzen dut disiplina ezberdinak, ez? Eta, bueno, urteak aurrera doiaz, eta lako baten lesio baten ostean 2 urte eta gero, ordurako eitzen eban batez be jabalina eta disko. Eta gero bai luzera jauzia eta triple jauzia. Eta, bueno, salto irukoitza barkatu. Jauzi irukoitza, bueno, nuke triple salto esaten dugu, baina. Euskera ez baina esaten, zaiatu gana zuzen esaten. Eta, bueno, 3 urte horiek, 2 urte horiek lesionatu eta ber, batian hobekuntza handi bat eukitzen dut, ez? Ja, 16-18 urte tarte hori da, orduan, bakarrik hasteakin eta indarpixkat hartzeakin, hobekuntza nabarmena da, ekin eban. Eta, bueno, horraz izan ere bidea. Baina atletismokoa izan zea beti, esan dituzun disiplina guztiak oso atletismokoa dira. Ez futbola edolako beste ezer, ez zaizu... Bai, ez. Horrek di atletismo barruan. Gero bai indo 7 kirol, uste dut, 7 Bale, zer ez tezu egin? Kurlina probatu dezu? Kurlina ez, hokeia eskolan, azkenean indot kirol asko, eskolan eta bai. Baina, eta gustatzen jatan eta moldatzen nintzen ondo ia lanetan ez. Baina holan, punto baitzen arratzaldetan naizeko, egon naiz eskupelotan, egon naiz eskubaloian, futbolean, kung fu, igeriketa. Jesus, Maria. Kung fu, denetik. Eta bakazu dei zeo ze pendiente, kirol munduan zeo ze pendiente hoi, esan zu, kirol pila bat probatu dituzula. Espinitaren bat edo esan zula jo, noiz beti nahiko nuke badminton eta ez dut inoizin. Badminton gustatzen jartzea, gauza da kompetitiboa, ni naiz oso kompetitiboa. Orduan, probatziarren gustatzen gata kirol guztiak. Baina badakit, kirol batera dedikatzeko dedikazio handia behar dela eta ezin zerrela ebilio. Kirol baten gero beste baten. Holan ez duzu errentimendua lortzen. Orduan, bueno, aukeraren xabalina eta oin arte oingo zondo noia. Eta, bueno, holan jarraituko, ez. Halkone ban aldatu, bai, baina, eta askotan emotestarpen, ez, igual atzo eskubaloian egon nintzen jolazten lagun batekin, eta, indarra eta dakatela, beste modu batekoa, ez gozada, bada. Ja. Eta, bai emotestarpena, hori, fondoak, eskide fondoak, ez dutera esan lehen, moztu ez da zuela. Bai, barkatu, eske asistea zerrenda guztia esaten eta... Bai, eta igeriketan moldatuko nintzen, bakarrik igerintzeko oso pilo bat entrame da eta gogorra. Bueno, azkenean, kirolen bat olan nahiko neban hain eta ezin duten hain, ez da, gustatzen jatatanak, orokorri. Bai. Orduan, kirolaria utziko dizugu, ze jabalinarena, bai, profesionalki edo, bueno, hortik anaizialako, baina gero kirola apasionatu bat. Bai, praktikatzeko bai, ikusteko ez. Bitu. Ez? Ez dut ikusten ezer. Ez da bat, ez dago kirolen batola... Eba. Ez da gustatzen ikustia. Bale, bueno, nik aldrebes. Entretenitzen. Ondo. Aipatu duzu lesio bat izan zenuna 18 urte garaian edola, eta oso okeraz balimanago behintzat, oaindala gutxi ere izan zenun bat, ez? Oaindala pare bat urte edola, bastante... Bueno, nik zintzoki esan da, ez zintudan gehiagi ezautzen, ikusi zintudan Gaztezuloko oaindala gutxiko portada nola, eta gero elkarrizketa ontarako pixka bat bilatu zaitut, eta ikusi dut 2018an eukizenula lesio bat ola
nahiko txua, orduan, nola izan da hortatik rekuperatzea justu itxialdia eta hau dena etortzea horren ondoren eta guzti hau pixkat? Ba, a ber, eukin eban lezinua ukonduan, ez? Ukondoko barruko parteko ligamento bat. Jaurtin eban gaizki jaurtiketa bat 2018an, neguko Europako kopan. Aurreko bi aste buru lehenago Espainiako errekorra ineban lehenengo aldiz. Eta, bueno, bi aste pasatzen dira, eta ukondua pikutara. Horrek ez du errexe izan behar, uf. Hasiera baten, esan zezta medikoak esginte bat. Bueno, esginte bat, konponduko da. Ja, denbora pasau, mina, esan joaten, resonantzia bat, beste bat, esan ikusten zer zegoan. Eta azkenian ez jakintasuna dakazu, ez hor. Errekorrak entzen ez hurrengo urtean, eta ez jakintasun puntu horrek azkenian, pixkat horrek txikitzen zaitzu gehien. Eta hori da, gogora, ez dakizula noiz buelta baltzaran, ez dakizula zer dakasun bez. Eta ez dakizu opera o ez opera, hor dakazu zalantza hori, ze operazioen egin bala jende asko kalian lagadau. Eta hori, bat denbora aurrera doia, eta zuzauz internatzen pesak eta hori normal, baina jaurtitzeko orduan mina dakazu bete. Orduan, pasatzen da denbora, aurreko 2019 joan zen, eta 2019 bukaeran bendaje bat erakusten ez da nire lesio berdina zekan Portugaldar batek, eta bendaje horrekin alizanean entrenan lehenengo aldiz 2019 guztaia guztu aldera, hilabete, min gabe. Bendaje baten gatik? Bendaje bat, esparadrapoakin beso guztia bendauta. Ja, ze kurioso. Eta eitzen dutzu, euskarri bat, ez? Eta robotan moduan, alde ban jaurti eta nahiko ondo. Eta, bueno, bendaje horrekin hasi nintzen 2020an, eta poliki bendajeekin ondo, alde ban jaurtu. Eta hasi nintzen probatzen jaurtitzen bendaje gabe. Eta, bueno, ondo, pixkat mina, fuerte jaurtinan mina, eta gero etorri izan kuarentena, eta ja kuarentenara ez dut eraman ez bendajerik, ez paradraprik ez ezer. Eta, hobeto, eta ja hortik aurrera ezer dago. Eta, kuarentenan entrenatzeko, kuarentenan jabalina jaurtitzaile batzek nola entrenatzen du? Ze etxeko salan imaginatzen dut, 80 metro ez dituzula izango. Egon nintzen errusiar batekin baserri bat moduan. Errusiar batekin baserri baten. Errusiarra esan ere taldekidea hemen etorri zana internatzera nerekin ona. Kontaktau zebala Instagrametik nerekin nahi zebala Espainiara etorri internatzen, eta ez dakiz, bueno, bukatu zebala hemen internatzen. Eta, justo etorri zan hori, txize bendana, eta bazer, zugoiaz, putrikura nire familiako edakelan etxe bat mendian, eta han pasau dut lengusuekin batera eta kuarentena. Eta zelaixa da, zelai handi bat, Instagrameko bideotan, algo zo ikusi zelaian jaurtitzen. Bai, justo hoi komentatu nahi genizun, justo ikusten zaizula Instagramen zelai batian ez, entrenatzen. Noizbait? Zelai hori da. Noizbait, eske, bueno, nahi, hoi ikusi nun tagu etorri zitzen burua, noizbait, eman jozu bizilagun bati. Porque claro, o sea, ozeo zerrei, hombre, bizilagun bati aterako zan. Bizilagun bati egin emango bino, nunbait eroi xabalina zuksatia, hostia. Ke liada. Ez, a ber, azkenian nahiko kontrolauta jaurtitzen genuen, ez? Eta hasiera jaurtitzen genuen norabide baten, baina gero jazinean puerteo jaurtitzen eta ja okertu behar zen genuen da gora hautik beste leku baten jaurtitzen genuen, ze botatzen genuen eta esan ikusten nuen jaurtzen zen, hasieran. Bueno, hori zen, errusiarra jaurtitzen zebanean, hasieran jaurtitzen, ez neban jaurtitzen, neguan lesioekin eta neguan jaurti gabe. Baina gero hasi ginen jaurtitzen nahen goiko partetik, ja, perfecto. Nik hemen ikusten dut serie bat egiteko izugarrizko tema, Osea, errusiar bat, eta hodei, mutrikuko baserri batian kuarentena pasatzen. Ez dakit, ETV interesatuko zaion bestela Netflixi, baina, ostra, eske kriston tema, Mateu. Haiko geru nahi, egitza zen, haiko geru nahi, hori, komedia bat. Ostra, Mateu.
Bale, eta kuarentena eta honekin lotuta, kuarentena eta pandemia guzti honen ondorioz, aldatu dira Tokioko Joko Olimpikoak datorren urtera, eta irakurri dut baita ere, igual aldatze horrei esker izan dezakezula aukeraren bat lehen lesioarengatik etzen eukana igual oain parte hartzeko edo okertutan abil. Ez zuzen zabiz, azkenean justo niri harrapatzez ez da hor olimpiada pixkat kontrarreloj. Harrapatzez ez da oso azkar, lesiotin entorren, denbora gainera zetorren, eta orduan, kuarentena papatian emotetzu beste urte bete, eta ja beste lasaitasun badakazu, denbora entrenatzeko, rekuperatzeko ondo, indartsu hartzeko, eta denbora gehi. Ondo etorri zaizu zuri horren historia guztia. Neri perfecto, neri kuarentena oso ondo torretat. Entrenatzeko eta deneako. Bitxazan, bai, entrenago eta entrenago. Zean wifirik eta esgekaun bazeat izan, eta entrenatzea besterik ez eban. Eta Errusiarra bueltatu da Errusira edo hemen geratu da? Oine Errusian dago, ze txapelketa euki dauzudan berakan, eta oine dauzain, aber noiz konpontzen den hemen asuntua, etortzeko berriro. Eta zu jungo zea Errusira ezagutzen duzu? Ez nahiz joan, ez dakik joango nahizen. Aizu ba. Ikustera aura, baina nik hemen dakat entrenatzeko oso ondo, dakat perfecto, eta ara joan aventura, ez dakik. Ez oso kurioso aintzai gainea hori, esan dezuna Instagrametikan idatzi zula, zurekin entrenatu nahi zula eta etortzea. Berez, idatzi zezkun hemen, idatzi zeztan, eta beste Espainiako jaurtitzai baturik, eta esate zeban, nahi kontoziztan da, nahi zebala joan Malaga edo Sevilla. Gertu. Berak hori ezagutzen zebala, eta nahi zebala joan bertan. Eta nire izan entzan, han uste dut, ez daula internatzailerik, Zabalinakoak maila turkuak. Ez dut talderik. Eta nire izan entzan, dakazu nire daldi, dakazu Galiziatik zehauzen, dakazu Nafarroan beste balako taldetxo bat, proposan entzan leku batzuk zeintzu zegoazen, eta nik izan entzan. Nahi bozu, aldoteri internatzailekin berba, pasabaldetzuz bere kontaktua, eta inberri baberakin, eta persetan gelitzailen, eta han agertu zen, abenduan. Urte bete izan. Abenduak, Gabonak hemen pasazitun? Nerekin, familia. Ez que ez ona. Ez que oso nahi iruditzen zaitu. Brutala. Ze jaten dituzte, matxak ez dituzte jango Errusian 31an, ze ohitura dauka, Ez que eureke, ez zeben ez dakik segun ospatzen zeben. Hogeita guztiko lez, ez dakik, egun batzuk ez zeben ospatzen. Euren negezian ospakizun eguna. Ez naiz gogoratzen. Baina, nahiko kuadrikulaua dago. Bale, odeita, oain pixkat, hoi ez, famatua intzeala, Instagrameten eta hola peila bat ibiltzen zeala, Insta-storitan eta hola, behintzat nik ikuste izut. Egongo da norbait bere etxean planteatu duna, probatu nahi dut hau. Zezek gomendio, zekao, esken imaginatzen, edo nork ez daka hor terreno bat. Jabalina botatzen ibiltzeko, ibiliko etxeko lehiotik botatzen, ze gomendio nola hasi zaitezke mundu hontan. Lehenengo gauzian, egozu atletismoa probau, joan atletismoko herriko edo alboko herriko atletismoko pistara eta galdetu bertan. Han entrenatzaileak da. Ja, erantzun logikoa ematen du. Eta esan, zertan zauzen interesau eta atletismo arroan dauz. Froga asko eta entrenatzaile bakoitzak normalian froga batzuk entrenatzen dauz, ez da danetan aditua. Eta berak zuzenduko detzu, altzara joan ona edo ona, eta, hasteko, hasierako oinarrizko entrenamendu baterako, isa edo zin entrenatzaile balio detzu ez. Baina, gero ja, joateko perfekzionatzen eta maila nahi baduz hartu edo, orduan ja pixka zuzendu beharko zen asunto, baina ez teko, atletismoko pinta batera eta bertan galdetu. Ni guatzen naiz ikastolan probatu genunen soinketan atletismoko proba diferentiak jabalinarena ezinezkoa zala. Ia inorrek etzun lortzen tank sartuta geratzea lurrean, desastre batzu ginen. Ez da erreza. Azkenean praktika kontua da eta zailena ez da sartzea. Sartu X metrotik aurrean beti sartzen da, beti. Da urruti botatzea. Detalle. Bai, zailak ez da sartzea, sartu ez da zuzuk sartu dira. Zuk itxasun bota eta berak egiten da
Paraboz, eta sartzen da. Vale. Praktikatuko dugunen baten nebu. Bai. Nei, bai. Txinez ikusteko. Baserrira jungo gea, praktikatzea. Vale, bueno, ez daukagu elkarrizketa oso luzeak egiteko tartea, orduan bukatzeko elkarrizketatu guztiei galdera bat iten nahi gea, eta da, zuk ze ikusiko zenuke gustoa Twitchen euskeraz? Nik, esan etzuet, ez dutela esan ikusten, ez? Ja. Eta, Twitchen ikusi izan duten gauzetakoan bideojokuak izan dira. Bideojokuetan dago tipo bat, oso barregarra iruditzen jatana, eta bakarrik bere bideo ikuste dut, baina hori, batez hori, barregura bat ez dara ikustere hitz egiteko edan, eta hori, orduan, ez dakit, bideojokuak euskeraz, baina, humore puntu batekin. Humoretik. Nik humore aldetik gustatzen gata gauzak ikustia. Baina bideojokuak kirolana baldin badia, horrek balio dizu, edo ez, kirola ikustea eta izu gustatzen, baina bideojokuak kirolana? Ez. FIFA eta... Ez, FIFA eta, beste bat. Ez, gehiago... Bai, entretenitzeko. LOL. Bai. Asko da, bizartopera bez. Bale, puntatuko deu, LOL euskeraz, Twitchen, odeiek ikusteko. Igual azten aiz ni streameatzen. Bitu? Eta entrenazio baita ikustea ondo legoke, hor jartzen zute webkama baxerrian, tala. Ez daka denborarik streameatzen ibiltzen. Ezin dut danetik egin, zate etzuet. Bai. Hombre, munduko kirol guztekin nahi balin baituzu, normala deneak denboraik ez izatea. Ondo. Dana gustatzen da, praktikamente. Earki. Listo, bez, gure denborak onaino mateu, orduan eskerrik asko tartea hau mateagatik. Bai, mila esker. Eta ondo segi, eta ber, Tokiora juten zean, eta beste, ez dizut esango beste kuarentena bat aberriten deun zuainik eta gehiago betzeko. Nahikoa dakat. Bale, oso ondo. Eta hoxe, baitz egingo dugu Netflixei errusiarraren historia saltzeko. Deretxoak eta hori dena, adostuko diteu. Ni aktore moduan prest. Vale. Perfecto. Grabatuta geratu da, primeran. Eskerrik asko, dei. Eskerrik asko, aio.